Aupa arratsaldeon ostirala eta astea behar bezala amaitzeko albiste on bat dugu. Bai, azkenean libratuko gara hauetaz. Badakit, hilabete inguru bada ezta, bazter guztietan iragarki ikusten duzuela, batean sartu, bestean sartu, atzo zen ikuskizuna, beraz, akabo. Eta guk, hauek baino, ze atzetik duena, ez zaigu batere erakargarri egin, hauek baino, beste hainbat proposamen baditugu gaur zuei helarazteko, ze gaurko hitza, harria izango da. Zergatik harria? Ez harrika ibili behar dugulako, ez jende paketsua garagu. Baina oso gogoko dugu, harrikada duen jendea. Harrikada noski beti ere zentzu honean, ezta? Ze batutan, gure paisaiaren zati ere badira, harri hoiek eta betidanik hortik daudenez, ez diegu erreparatu ere egiten, dotoreak direla bai, ederrak direla bai, baina karo, badira harri batzuk berez hor daudenak. Baina beste harri batzuk sortu ere egin beharko dira, ez? Eta zorionez bada, harria bera sormenerako erabiltzen duenik. Garai bateko tradizioak berrietara egokitu, edo harri txikiak hartu, eta harekin bestelako harri multzo handiago bat sortu, ez? Harrikada horiek ditugu guk bereziki gogoko, eta hoiez hariko gara gaurko saioan. Aurrena gainera, harria taldearekin, Aitor Aldanondo etorriko zaigu, bere proiektu pertsonalena den honen gainean aritzeko, eta gerora, esan dizuet ezta, garai bateko tradizio hartu, berritu, pastorala, hori baino gauza tradizionalagorik, baina hori ere egokitu daiteke neurrira, eta horrela, nano pastorala sortu dute, eta Iruñan izango dugu ikusgai, asteburu honetan Zizurkilen berriz bestelako proposamena. Deigarria ere bada, Zizurkil bezalako herri batean, 20 urtez, blues gauari eustea, asteburu honetan izango da hitzordu hori, eta azkenik zinema nahiago baduzue, Mikel Zumeta etorriko zaigu, eta honek ere proposamena berezia, honek ere bere harrika da, ze inauteriez hitz egiten duten pelikulak ekarri beharrean, pelikulekin beraiekin osatu du bere inauteri propioa. Horrela ikusita, amua ezin erakargarri dago, ezta? Gero ikusi beharko dugu, koxke eginda nolako proposamenaren hori. Eta harriaz ari garela, nola harri jasotzaile eta hitz egin gabe ezin hasiko genuke atariko hau, Iñaki Perurena beste hainbat saltsatan ere ikusi izan dugu, eta musika egiten ere animatu izan da, hortxe ikusten duzuen txistulariarekin batera, musikariarekin batera, alegia Iñaki Palaziosekin batera, eta dantzan berriz, Muliska dantza taldea harria izeneko lan honetan. Asteragoa zela prozesioan, harrikadadunen prozesioan, eta harrikadadunak lehenak bintzat aitzakia edo motiboa badu hain zuzen ere harria hitz egitera datorrelako. Aitor Aldanondo, arratsaldeon. Harrikada sanoa zu daukazuna, Bai, esango nuke bai. Eta gainera arro esan beharrekoa, batzutan badirudi, buruan halako harrikada edo daukana, hala esaten duguna, honek ere ze harria duen buruan, zergatik ez duguna aitortuko, Bai, hori gero konstrukto sozialen menpe oten da, zein daun, kuerdo eta zein ez. Hori da, zeinek erabakitzen duen, ezta? Hori da, segun nondik begiratzen den. Kamikazeak ere kontrako norabidean doanean, bera ondo doala pentsatzen du, eta gainerakoak direla oker daudenak, ezta? Izan ere esan dugu, harria dakarkizula zukoraingoan eskutan, harria diska bai, baina azalean ikusten duguna ere bada harri zehatz bat. Ze harriak badauzka, ezta, esan nahi asko, gu horrari gara, harri koskorra izan daitekena, roka bera ere zinaztuko dugu ingelesez harria dena, baina zuk, hola, roka, gero ikusiko dugu alakorik ere baote dagoen, baina hasierarako behintzat aukeratu duzuna Bergarako bat, Elosumendikoa. Bai, harri hori niretako, leku oso berezia da,
Eta, bueno, portada horritxea okurridu jatan. Horre, bueno, inditxun nire asunto batzuk, gaitxai, despedidan bat, eta hola, eta bueno. Eta horri inguruan, saiatu naiz imaginario txiki bat sortzen, eta hor da harri hori. Bai, beste harri batzue badare, baina... Hasieran deigarria egin daitek ez da, harri batek sentimendurik edo ez nada zi dezakenik, ez? Baina gero harri horri norberak ze esan nahi ematen dion, horre egon daitezkela sentimenduak eta ez? Bai, eta, bueno, harritxa gero izena be gustatzen jatan, eta, bueno, gero hor dago harri filosofala, alkimiako harri filosofal hori, eta, bueno, ez da horra itxik bereziki, baina... Baina horregatik ere bai. Bai, hori da. Izan ere, zure kurrikuluma errepasatzen badugu, eta zure bizitza, ez, eta norberaren bizitza, seguraski, ikusiko dugu parekotasun askorik badagoela, ez, eta hor evoluzio bat badela, eta evoluzio hori askotan aldarrikatu ere egin behar dela, ezta? Batzutan iruditzen zaigulako aldatzen dena, aldatu den horrekin larrutu egiten dugula, hau ez da lehengoa bezala. Eta beste batzuetan berriz, zergatik ez, naturaltasun osoz eta arro ere esan behar da, bai, aldatu naiz, eta hala behar du gainera, ez? Nik uste bizitza eraldaketa dela. Jende asko, ez dakit, rock munduan beti, ez dut aldatu nahi, eta jendia ni olakoa naiz, eta jazta, ez dakit, ez dugu zentzuik, ez? Netako bizitza eraldaketa da, eta kosta itzen da, kostatzen gaku aldatzia, baina prozesu aurrera doia eta denbora galdatzen doia. Nire bizitza bintzat, konstante aldaketa, eta bildurrak entzajatzunean, aurrera. Bai. Nola gainditzen dituzu beldur horiek, Aitor? Poliki. Eta reflexionatzen, eta lanketa internuakin. Hasieran zaila dire, eta oso urrin ikusten dira. Ni disko hau ez nintzen kapaz ikusten eitzeko, baina poliki. Erronka bat izan da, zure buruarekin, ze esan dugu, proiekturik pertsonalena dela, ez? Orain arte zure ibilbidea gero ere errepasatuko dugu, baina taldeetan aritu izan zara beti, taldeetako bat gehiago, baina kasu honetan, harriaren, alma materra esan behar, baina alma paterra esan beharko dugu, zetartean aita ere izan zara, ez? Duela ez asko, eta nolabait ere zu izan zara, proiektu honen inspiratzailea. Zuk zer horrek elkartuko zenuelako hartaldea ere. Ideario hori pixkani sortu dut, harri horren inguruan eta alkimia eta transformazio horren inguruan, orduan eta gero beste jende batekin izan ditut diskuak, letrak ez nitsuan itzen, nikin behar izan ditut, eta kantau bai, eta hor dago pixkat, erronka hori hor dago. Eta inguratu zara talde horrekin, eta talde horrek berak ere lagunduko zizun aldaketa horretan aurrera egiten, ez? Ze azkenean beti gerturatzen zaigun pertsonak beti zerbait eman eta zerbait kendu ere egiten digu, ez? Hor aldatzen ere laguntzen digu, ez? Inguruko jendia, bat nire bikotia Maitane, eta, gero beste proiektua naukan paraleloki uberakin, azkenian denpora falta, azkenian bi proiektuak ustartu egin zuen, eta aki beti da hor bat edizia moduan, eta azkenian... Batzutan erabaki egin behar izaten delako bizitzan, ez? Eta batzutan motor guztietara, bazter guztietara iritsi nahi dugu, ez? Proiektu guztietara, eta gero bizitzak bera, korputzak bera ere batzutan esaten dugu, txikito... Eta denbora. Denbora, ez da? Garizti dagoela denbora, ez? Eta umiekin gutxio. Ez? Pasa ere pasada denbora, ez? Eta denbora pasatzearekin batera gainera ikasgaiak ere ateratzen ditugu, bizi izandako hoiekin, zer dugun gustoko, zer ez, zertan asmatu dugun, zertan behar bada porrot egin dugun, ez? Eta gogo eta guzti hori zuk gero diskan biltzea nola lortzen duzu, ze aipatu duzu, ez da? Letrak ere zuk zer horrek idatzitakoak direla? Danak ez, baina, izena, ez dakit, diskoan atzian zaban hor eraldaketan asuntua, eta eriotza ez bakarrik eriotza reala, eriotza simbolikoak eta transformazio personala, barneko lanketa hori. Ze diskan bertan ere bada esaldi bat aipatzen duzuna ez, memento hori, beraz, disfrutatu bizitza, alegia, hilko zarela badakizu. Hori da, ikusten dut gizartia oso bildurtuta, lana, dirua, bestia oso engantxauta, eta ez dakit, dirua hain geroz gastatzeko, ez dakit, bihar hiltzeza igual, honi hemendik etxera hilgo naiz igual, eta euskalo,
Ez dakit, bildur asko ikusten dut eta uste dut gauzak jaimea diela. Ja, ero, bueno, bintzat, bildur barik bizi, ez? Gerorako utzi gabe, ez da? Bai. Orain alba duzu behintzat, saiatu, eta ezin bada ere, berriro ere saiatu, eta... Bai, baina hori, bai. Estankau ez behintzat. Nere kasua, beste batzuk, estankauta igual posi bizi. Aipatu behar da hori bai naiz eta eriotza, eta alako eta zaritu, tonu nahiko baikorra duela diskak berak. Alegia, ez da, pentsatu hau dela jarri eta negar saio bat egiteko. Ez. Osea, eriotzan trasfondo hori da, baina beti visualizatzen ikuspuntu positibo bat, o bukaera positibo batetik. Denboran ikusita gainera, nolabait ere bat egiten duela honek pandemiarekin, eta saio honetan ere ikusten ari gara, ez? Bata artista askorentzat eta sortzaile askorentzat ere nola mugarri bat, horrere harria, mugarri bat ere nola izan den pandemia bera, ez? Nolabait ere denak kokatu gaituelako, eta erdigunean zer jarri nahi ote dugun, edo zer jarri behar ote dugun ere pentsarazi eman digulako, abestiak ere orduan sortutakoak dira gehienak, edo bat lehenagotik bazen dituen, edo... Lehendi, bat bada pandemia sortutakoa, baina, bueno, bai, azkenean pandemia izan da Kristo aurreko eta Kristo ondorengo esaten da hori, ez? Dan esaten da, pandemia horretik, ostetik. Bai, esaten da gero ostean hobeagoak izan behar genuela. Ez da gita zu horrekin batotez zen, edo inguruan zer nolakoak dituzun. Zaila ikusten dut, bizitza absurdoa, porque bizitza hau, osea, gizarte hau absurdoa bentsatzen gat, ze deriba daukan. Frenauiako ginuke eta bizkat, baina ez dut ikusten, gure gobernantiak ez da ere hortan bintzen. Bada diskan Kabira izeneko abesti bat, orduan atzera egingo dugu ere, sorlekura, ez, Kabira. Zuzer horri gehientsuenok Brigada Kriminal taldean ezagutuko zintuzten, eta bertan disko honetan baino doinu gogorxiagoak egiten zenituen, ez? Punk estiloko taldea bazelako, eta hemen disko honetan berriz punketik gutxi. Hori zer da, damutu egin garelako, edo beste bide berriak irekitzeko gosea ere bazenuelako. Bueno, punka definidu biako genuan lehenko. Punka ez da soinu bat, ez da, bueno, punroka igual izan lehike soinu bat, baina punkan atzetik beti onda, bebai, transformazio roi hori, ez? Ez dakit, argiako entrevistan esaten eban. Netako gaur egun punk talde asko esaten dituen gauzak, baino askoz punka badala hortu ekologiko bat eukitzia gaur egunean. O energetikamente sosteniblea izatia zure etxia. Hori pentsatzen punka hoa esatia poliziano baino. Norberak egitearena ere aldarrikatzen zuen, ez da, punkak ere, eta norberak bere bidea ere egin dezake. Eraldaketa hori, eta niretako talde punk geixenak, punk deitzen dienak, eraldaketatik gutxi dauke. Osea, moda bat bihurtu da, eta ia. Hortik soia pixkatasun. Eta eraberean publikoak ere, behar bada gauza berriak ere nahi dituela, ez da? Zaharreiuko egin gabe, haiek ezagutzen ditugu eta maite ditugu, baina berrietara ere ireki beharrean. Bueno, hau berrixa, hau ez da oso berrixa, nik itxoten musikia. Baina, bueno, igual hitzetatik, ero bauka zehose ezberdina. Eta zure estiloari begiratuta ere, bai, zertzela da batzuk, esan dugu Brigada Kriminalen ibili zinela, ez da, gero Fiakrasen, eta Bizardunaken ere ezagutu zintugun. Bizardunaken bai, folka egiten zenutela, nabarmenago, ez? Pixkat kutsu zeltarra eta zeukan musika. Irlandako folka, Fiakrasen bai, Irlandako folka, hemen, bueno, folk ikutu bat, bai, country pixkat, gero psikodelia, zehose, bueno. Ze hori izan behar, folka gustoko dugun hori, askotan ñoño izena jartzen digute, ez? Ja. Bakizu? Bueno. Moñas xamarra garela. Irlandako folka ez da bat peñoa. Ez da bat, hori da, ez? Oso burrutua izan hori da. Claro, ze folka nolabait ere bada norberaren erroekin edo lotzen duen musika bat, ez? Herri musika azkenian, ez? Folka hori nahi dago esan. Eta zuk esan duzu ezer berririk ez dagoela, baina esate baterako badaukazu kantu bat, iluna eta argia, egutera eta laiotza bizitzan denak duen bezala, argia eta iluna ere baduelako bizitzak, eta bertan bai abiatzen duzu rock gogorxeagorarekin, baina bukatu berriz, musika latinoarekin. Bai, musika hori da. Eta biak abesti bakarrean, ez da, horre infrentzua eta... Bai, gustatzen gatola sortzia, ez dakit, punto rarba kantuetan, eta hola kurri jatan, da, bueno, gero moldatu ginoan horra arreglo batzuk. Latino hori tumbao, latino hortara bidean, da, bueno, kurioso geratu da. Eta hor esan behar da, gero, hori ez, folka oinarri hartuta,
kutsuak ere nondik hartzen dugun edo ze traza hartzen diogun, ez? Eta urrutira joan da Saturnaraino joaten bagara, hor ura hasiera entzun da, gainera diskoaren abiadura ura da, ez? Saturnotik abiatzen duzu, eta Saturnoren melodia entzun da, Ennio Morricone edo alakoak datozki burura westerra, ez? Ordan ematen du, ez dakit den borondate adierazpen bat, diskoa abiatzerako gerrara nator, ez? Hemen pistola atera eta gerrara nator, edo... Saturno dator pixka, eta alkimia munduan esaten da, Saturnoko dala lehengo esfera pasatzen dana korporizazio aurretik. Orduan pixkat, sarrera hori horretxik jarri notzen Saturno, lehengo paso hori moduan, ez? Eta Morriconena, bai, bueno, pixkat rollo, pixkat epiko hori, notzen emone, sarrera hori, trompetekin, eta rollo. Bai, gero Saturnotik bueltan garena, ez? Eta hor, zer garen, ez? Bai, gogo eta hori egiten duzula, eta hemen gaude, begi berriekin begira, esaten duzu, ez? Bai, hori da, berriz transformazio hori, ez? Bai, hori da konstante bat, ez da? Bai, hori da. Baina begiak dira berriak edo bizitakoek berritzen dute, ze begiak betidanikoak izango dira hor, baina... Ez dakit, bai, bizitakoak igual eraldako da hori bai, ez dakit. O begiradak, ez? Ez da bakarri begitxak. Eta bizitakoekin zer geratu behar dugu, honekin eta txarrekin, biekin, ala... Danekin, dana. Iluna eta argia, dana gure barnian dago. Baina ilunak pereza gehiago ematen du. Zaiagoa da, eta bildur gehiago ematen dago. Zuk zer horrek zure bizitzan ere ilunetik izan duzu, esan duzu ez da, harrian, elosu mendin ere, aitari agurra eta omenaldia egin izan diozula, zu gazte zinelako, hiltzalako ura ere, eta hor pentsatzen dut horrek bat markatzen duela, ez? Home, 9 urtekin, zuraitza buruaz bestein, eta... Bueno, saia, ama negarrez ikustia egun askotan, etxian, eta ez tozu ondo ulertzen, da, bueno. Baina, alde iberian, horrek emoten dutzu beste ikuspuntu bat zure bizitzarako, positiboa dana, bai, ez? Argi hori, eriotzan argi hori behor dagoela. Obviamente, momentuan saia ikustia, baina, bueno, niri horrek emondoz bide bat beste mundu batzuk esploratzeko. Eta gaia naturalizatzeko ere, bai, ez da pentsatzen dut eriotzarekiko batek daukan harremana ere aldatzen dela. Bai, hori da, bai. Ni eriotza, bueno, egin zoze natural modan ikusten dut. Ez daukat bildura hondirik, eta nik ustot berba emiako ginoala, gaitxau. Bai, ez da. Askotan tabu moduan dauko, eriotza, ez da nahi, bueno. Hor dago, jaiotzen garen momentutik, hor dago. Horregatik beste kantu batean diozu, ez da hil edo bizi, ez? Aukerarik ez dagoela, ez? Aukeratzeko emango baligu gete, segur aski, gehienetan edo ala beharko luke behintzat, bizi aukeratuko genuelako. Baina bizi guztian, 200 urte biziko gehian, aspertuko gehian, bai, ez? Eta batez ere nola bizi garen, eta hori ere bada beste bat, ez? Askotan bizia luzatzea arren, bizi horrek behar bezalako kalitaterik ez badu ere, ez duela inbesteko zentzurik, ez? Lehen esaten dutzuna, bizitza honek askotan absurdotik asko dauka. Zela bizigan, korrika, naturatik zero deskonektauta, ez? Natura bihurtu dula kapitalismoa beste ustiatzeko leku bat, ez dakit, desastre bat. Eta gero eta okerrago. Orduan, hau bukatzen denean, zer ote dagoen ez dakigu, baina besti bat ere alaxe izendatu duzu zuek, ez da, hau bukatzen denean, eta bertan gainera laguntza baduzu, Unidad Alabesakoa, ez alderdi politikokoa noski, bestelako talde horrena. Ze esan dugu, zurea oso proiektua dela, baina egia da, abesti desberdinetan eta ere, aldian aldiko kolaborazioak eta ere izan dituzuela, ez da, besteak beste hor ikusten dugu, airezko laukote bat ere izan duzula laguntzen, ez? Zortziko? Bai, soka. Bai, bueno, bai. Batzun artean, bai, soka, gaixiak bai ondie, gero Artola, Artola nerekin fiakra zen, Misardunetan, brigadan beti onda nerekin, eta, bueno, kantu hori beragan pentsa honean, da letra zati bat itxoa bai, eta, bueno, kolaborazio asko, urtetan inguruan ibiltxako lagun asko lagundu da diskoan. Eta ze aportatu dute zure taldekidek diska honetan, esan dugu ideia eta zurea zela, filosofia ere bai hortan, baina pentsatzen dut, batetik Maitanek gertuenekoak, pentsatzen dugu bezala ere aportazioa handia ekarriko du, ze lehen esan dugu bezala zaintza eta alakoak ere erdigunean jarri ditugun hontan, ez? Ensaio aldetik, grabaketetan hori, azkenian konsiliatzia ez da erresa, ahotz aldetik Maitanek iztona nahi dau, ni baina asko sobeto kantatzen dau, melodixak bai, gero Gile, kriston baterixia da, ubera gitarrista oso ona. Direktuan be Ander Elorza eta Adolfo Alcocer etorriko die,
bajoan eta gitarran, eta, bueno, azkenia lagunak eta musikonak. Orain direktoa aipatu duzula, Ataunen izango da, lehenengo itzordua, asteburu honetan bertan, ez da, bihar? Bihar, ja. Eta zuzenekorako ze intentziokin Aitor? Ondo pasatzea. Ikusiko. Jende pixka etortzen bada, hobeto. Baina ondo, saiatu disfrutatzen. Azkenian, ez daukola espektatiba handi. Gure lema hasi ginean zintua zen, espektatiba gutxikin aurrera itxea. Eta ingo segala ere frustrazioak ere gutxiago izaten direlako, ez da? Batzutan espektazioak goran jarri eta gero... Hori da. Espektatibak ez padao, ez da sinipez. Bihar Ataunen, hilaren 10ean Bergarako seminarizioan, ez da? Bai. Eta 25 berriz, Antzokiko Azkoitiko Matadeixen. Matadeixen, bai. Hori da, horri izango dela, zuek zuzena ikusteko aukera, eta diskak ere salduko dituzuela. Zer uste dut, aipatu beharreko ere badala, gaur egun eta kontuak nola dauden, ez? Norberak bai, bere proiektua izatea, eta bere mezua zein behar duen, eta argi izatea, hori zabaltzeko bideak, ez dira erresak ere, ez? Eta autoedizioaren bidean norberak erabakitzea, hau aurrera atera behar dut, bai edo bai, beste aterkia handi baten babesik gabe, horrek ausardiatik ere asko duelako, ez? Ekonomikoki pixkat, arriesgago da. Eta gero, ez dala erreza diskografiken roioan sartzia, ni gaina zenoko papeo goik, porque pereza ondixan moten doz, sartzia asunto horretan gaur egun. Poli-poliki disko batzu saldu dira, bintza diru pixka rekuperau, eta igual dirua alabe galdu ingo, baina, gustora indakua. Esan beharrikoa esan da, geratu zara. Salgai ere badago, ez, herriko dendetan, Bergaran eta hainbat dendetan, eta topatu nahi duenak ere, arrastoan ere, sarean ere arrastoa bilatuko du, eta aitzakiarik ez da egongo. Hoi da, nahi duenak bilatuko du, ezta? Eta zu bilaketa horrekin ere jarraituko duzu. Ze bilaketa horren emaitza badau, baina bilaketa ez da bukatzen, ez? Ez da hasita bukatutako zerbait, bizitza jarrera bat. Hori errekian, aurrera eta... Saturnotik abiatuta, alkimiak esan duen bezala, eta bate daki non bukatu, ez? Ikusiko, a ber. Momentuz behintzat gure belarritan bukatuko du, harria honek, eta hori beti ere plazerra izango da, ze benetan merezi duen diska da, eta aldortatik ere zorionak ba, Aitor. Mi esker. Eutxi horri. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Aitor. Xavier, zertan ari zara hemen, lagun bat ikustera etorri, Xavier, ezin zara hemen egon. Eta nola ingo duzu ikusteko? Egun santu osoa taberna azul honetan ematen baduzu. Epaileko belukete gauza serio eta sarduratzea. Ikusi alduzu nola egon gure auzoa. Dena matxu pinguiz, panchitos, morenillos beteta. Beti. Ze guapo ipinten zaren, azerratzen zarenean, Badakizue, oraintxe gaude bete-betean, maskaradan garaian, eta maskaradekin batera pastoralak dira Zuberoako kultura adierazpiderik ezagunenetakoa, ezta? Eta pastoralen gainean, bada halako, kondaira bat, mitologia bat, ezta? Askotan parre ere egiten dugulako, luzeak direlako, bueno, ez, talen esan dugun bezala, zorionez bada, harrikada berezia duen jenderik, tradizioa hartu eta tradiziori moldatu, egokitu eta eguneratu egiten dutelako. Eta horren adibide bat izango dugu, igande honetan, Iruñan. Izan ere, nano pastorala izango dugu. Zer den nano pastorala? Nik baino beto hitzek aurkeztuko digu, hitz Iriart, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz gara ongi? Bai, dena ongi. Bai, eta dana prest? Bai. Bai, badu aspaldia. Hori da, lehendik ere egina duzuelako, ze aurrena behar bada hitz, hori argitu beharko dugu, ezta? Nano pastorala, izenak berak ere arrasto bat ematen digu, ez? Pastorala txikixagoa edo izango dela, moldatuta esan dut, bain neurrian eta denboran, ez? Bai, hori da. Nano pastoral honek, hori, gutxi gora bera ordu gehieko hori denbora dauka, eta pastoraleko kode asko balin baditu ere, agian pastoralarekin harremantzeko lehen urratxe gozoa izan daiteke. Izan ere lehen esan dugun bezala, ez, egongo da pentsatuko duenik. Karo, eske pastoralak beti luzea, ura etortzen zaigu burura, ez, eta bakarren batek esan dezake, halako gauza luze batekin hasi, bueno, hau izan diteke zizkamizka bat, ezta? Behar bada mundu hau ezagutzeko, pastoralaren osagaiak zeintzuk diren ezagutzeko, eta gero hau gustoko izan ezkero, orduan jauzi egitea haundira, ez?
Noski, gero egia da alde handia badagoela ere dena den, udan ikusten dugun pastoral formato hori eta nanopastoralak ematen duenaren artean, baina egia da nanopastoralak ere balio duela agian udan edo ohituran ezagunagoa zaigun formatu hori galdezkatzeko ere eta ikusteko azkenean zerk egiten duen pastorala edo zer garrantzitsua zaigun pastoral batean ere eta pastorala txikitu behar balitz egunen batean edo gaur egungoak ez balu gehiago funtzionatuko ea zerbait txikiagok eta jasangarriagoak eta egin errezagoak funtzionatuko lukeen ala ere edo ez. Bai, izan ere pastoralak baditu, bertute asko noski eta orain zerrendatuko ditugu. Mugak ere bai, ze neurri horretan eta hain parte hartzaile izate horrekin, hainbeste jende mugituarazi behar horrekin, batera eta bestera pastorala eramatea badakigu zaila ere badela, eta behar bada, formatu honetan erresagoa da, zuberotik bai abiatu, baino Euskal Herriko beste edozein tokitan ere pastoralaz gozatzeko aukera izatea, ez? Tamalez, Zuberoaraino joateak pereza ematen digun bezala, erderaz esaten den bezala, si la montaña no va a Roma, esaera hori den bezala, ez? Etor daitezela Zuberoarrak gurera, ez? Eta zuberotarrak ohituta daude besteetara joan behar izatera, eta hemen ere hori gertatzen den da, iduritzen zaigolako ere pena merezi duela obrak, esan nahi dut garrantzitsua da obra hori mugitu dadin ere eta jendearen gana heldu dadin, eta 5 pertsona garenez, 3 aktore eta 2 musikari, egeza egiten zaigu ere mugitzea. Hori da, orain arte ez dugu aipatu, baina Michel Etxekoparrek idatzitako Getariatik mundura, eta claro, Getaria tartean eta mundua tartean egonda, pentsa dezakegu noren gainekoa den, ez? Bai, hori da, Elkanotaz hitz egiten duen pastoral txikia da, baina ez Elkanotaz bakarrik, Elkano bizi izan zen garai hartaz, eta bere bidaietaz noski, baina Euskal Herrian eta Getarian zegoen egoeraz ere, eta beraz, bidai hori eta pertsonai hori eskusatzat hartuta ere, helburua da pixka bat ingurugiro hori dena kontatzea ere. Aipatu behar da gainera, aspaldi xamarrean idatzi zuela Michel Etxekoparrek pastoral hau, baina orduan antzesterik etzen izan, ez? Eta orduan orain zorionez, horrela moldatuta behintzat, azkenean lortu da garai hartan helburu zena. Bai, hastapen batean agian helburuak desberdinak ziren, Elkano pastorala egin nahi zen, gehien bat Getariako jende euskalduna eta Siberuako jende euskaldunak pastoralaren bidez eta artearen bidez elkarrezagutzak izan dezaten eta elkarrezagutu elkar guzti dezaten, beti on egiten digulako euskaldunai, eta Getarian posible ikusten bazen, Siberuan pixka bat zailagoa izan zen elkan hori lekutxo bat aurkitzea edo kabi bat aurkitzea proiektu hori aurrera eramateko. Eta beraz ezezkoen aurrean edo gogo falta horren aitzinean edo behar hori etzen ikusten bederen eta beraz pastorala gelditu zen pixka bat hola geldian, ez? Baina, hortik hilabete batzutara ikusita ere testuaren kalitatea eta hor jadanik aurreratua zen lan guzi hori, nahia izan zen proiektu hori aurrera eramatea, beste gisaz, ez genuen ikusten ere Getariako ekin bakarrik emateaz helburua etzen hori, ez? Beraz, proiektua txikitu eta txikitasun horrek asko ekarri digu ere, eman digulako parada azkenean beste gai asko lantzeko eta beste gisaz lantzeko pastorala. Bai, izan ere, pentsatzen ari nintzen, bakizu Euskaldunak nolakoa garen. Lau eta gure artean gainera, elkarri mokoka, aritzen garela askotan, ez? Elkanoren gainean ere, jakin badakigu, ez? Badaudela, iritzi desberdinak ere, arek egindako balentria, edo garen atzean zerrote zegoen. Pentsatzen dut tradizioen gainean ere antzeko ibiltzen garela, ze bakarren bat hasiko da esan ez, honek pastorala izango du izena, baino izana, ez, ze hor hasiko dira zerrendatzen, pastoralak berezkoak behar dituen ezaugarriak, ote dituen edo ez. Horrelakorik ere entzungo zenuten, ez, hitz? Bai, noski, baina uste dut tradizioa edo hor ari garen hon artean bederen tradizioaz oso nozio amankomun bat dugula eta tradizioa txikitatik bizitu dugula eta ez diogula bat ere ez dugula kompleksurik, ez, horrekiko esango nuke, benetan gure egunerokoa da eta egiazkotzat hartzen dugu.
Eta beraz, tradizioarekin jolasteko momentuan ere, agian ez diogu kanpotik jendeak dion beldurra edo zurruntasun sentsazio hori edo dena delakoa, ez? Beraz, hor gaude tradizioarekin jostetan eta beraz, definitzen ere batera momentu berdinean guretzat, horrek bakoitzarentzat balio du tradizioak, zer den tradizioa, zer den garrantzitsua pastoral batean, zerrek balio digun edo eta orain arte heldu zaigun pastoral horrek ea formatu horretan balio digun eta jarraitzekotan denboran pastoralak jarraitu behar balin badu, ea ez dagoen moldaketarik egiteko gurea go izan dadin. Hori da, bizirauteko ezinbestekoa izango dela, ez da, hitz, eta lehen aipatu duzu, normalean holtza gainean 200 bat lagunetalakoak ikusten dira, baina kondestablen igandean hariko zarete 3 aktore, 2 musikarien laguntzaz, baina 3 aktore, 3 kantari, horietako bat zu, eta pentsatzen dut horrek ere ardura, ez zaitut urduritu nahi, baina ardura handiagotu egingo duela, ze, karo, tokia oso polita da, kondestable jauregia, bakigu, horregatik ere berezi du, toki berezia izango da, eta pentsatzen dut akustika ere berezia behar duela tokiak, baina, karo, aurrez aurre izango duzu jendea, eta 200 lagunen babesik ez, Antxe, aurrean, zuek zer horrek? Bai, egia da aldundua gaudela aspaldian ere hor gauden 3 aktoreak, justu detaile gisa esango nuke ala ere garela 5 aktore, 5 kantari, 5 musikari ere gisa batez, 5 pertsona izateak jadanik ekartzen du muga hori, ez, kantaria eta musikariaren artekoa edo antzerkilari eta dantzariaren arteko muga hori pixkat lausoagoa dela eta denak garela dena pixka bat gisa hortan eta beraz gutiago balin bagira ere argi daukagu edo nik bederen sentipenez argi daukat nirekin dauden beste 2 edo beste 4ek askoz gehiago lagunduko nautela ez eta agian ez ezagunak zaizkidan beste 186 pertsona ez. Hor da kriston konplizidadea lanean eta sorkuntzan eta bakoitzak egiten du edo bere gain hartzen du egiten dakiena edo gustora daukan hori beraz prozesu horrek ez gaitu biluzik uzten jende aurrean eta gainera distantzia motz hori gu eta publikoaren arteko distantzia motz hori bilatua da. Eta seguru nago gainera konplizidadea aipatu duzuzuk, baina publikoa eta zuen artean ere konplizidadea sortuko dela. Aipatu behar da gainera sarrera debalde dela, tokia betera arte, beraz, badazpadare garaiz gerturatu, hitzordua 7etan kondestablen, hitzordua eginda geratzen da, mila esker egindako lan guztiarengatik. Mila esker zuri. Zuei, eutxi horri, eta pastoralaz ari garela, hori da proposamenetako bat. Baina beste melodia hau ezagutzen alduzu, ezaguna da oso, aitzakiarik ez da. Beethovenen 5. sinfonia entzutetsuena, ezagunena hause izango da, Euskadiko Orkestraren demoraldiko 5. programaren ardatza. Gaur hasi eta astebetez. Irudi hauek ez dira noski Euskadiko Orkestrarenak, baina Euskadiko Orkestrak berak joko du lehenengoz gainera. Ta sinfonia horri aipatu behar da Patuarena izena jarri ziola konpositore alemaniarrak, eta horregatik gure patua izenburu hori ipini dio orkestrak kontzertu sortari. Dinis Sousa, zuzendari portugaldarrak idatuko du orkesta lehendabizikoz gainera. Kontzertuak apuntatzeko, nahi baduzue bertara joan, honakoak gaur eta astelenean Donostiako kursalean, hilaren 7an Iruñeko Baluarten, 8an Bilboko Euskalduna Jauregian eta azkenik 9an ostegunez Gasteizko Printzipal Antzokian. Hori musika klasikoa gogoko baldin baduzue, eta bestelakorik bluesa gustatzen bazaizue, edo bluesa ezagutu nahi baduzue, lagundu nazazue, nora eta Gipuzkoako herri batera horixe pista, eta behar bada, gutxien espero duzuen herrian Zizurkil. Zer lotura ote duen Zizurkilek bluesakin, hori kontatuko digorentxe, Ainhoa Larreak. Arratsaldeon, Ainhoa? Arratsaldeon. Zer moduz gara ongi? Ondo. Dena prest, biharko bluesaren gaurako, ze honezkero ja trikimaioa hartuta izango duzue antolakuntzan, ze 20 urte badira, ezta? Halakoa antolatzen duzuela?
Bai, hoxe da, 20 urte da maizkigu bluesan jaialdi honekin, eta bai, dena prest, momentuz. Eta esan dugu, guri behintzat deigarria egin zaigu. Nun eta zizurkileen, olako tradizioa, ez dakit, guk behar bada, bakizu, trikitixa edo olakoak eta gogokoago izango zen dituztela, ez da, hor Bilagunan eta Martin Musika Eskolak eta egindako lanari eskerreta ere, badakigu trikitilari sorta bat badela, ez da, hor eskualde horretan, baina ez, bluesa, nondi dator ohitura, Ainhoa? Egia esan hemen dela 20 urte, bazion taberna bat, aurrera taberna, eta bertan kamarero eta jabe bezala ibiltzen zen Imanol Leizmendik, bluesa eta jazza oso gustoko zituen, eta, harrek lehenengo harria jarri, eta 20 urte iraun ditu. Nunbait gogoko zenuten gainerakoek ere, eta ikusi zenuten funtzionatzen zuela, zuze horri zizurkiliko kultura teknikaria zarelako, ez? Eta horregatik urtean zehar prestatzen duzuen eskaintza horren barruan, ezinbesteko hitzordua bihurtu dela musika blues gaua. Eta gainera diogu, lehengo moldera ere itzuli zaretela, ze tartean ere noski, badakigu, ez da, ze gertatu zaigun guztioi ere azkeneko urte hauetan, eta hor ere egoera berrira moldatu berri izan duzue, baina lehengo formatora itzultzen zarete aurtengoan. Bai, gure blues jaialdian ezaugarri hoxe zen, ez? Azkenian herriko 3 tabernetan eskaintzen dira kontzertuak, eta nik uste xarma hor da, hola, ez? Oso gertuko kontzertuak izate dela, artistetatik oso gertu ondatxekela zaletua, eta 2 urte zailak izan dira, denantzako bezala, pandemia garaian plazara atera behar izan genituen kontzertuak, baina ikuste gendu bere xarma galtzezula, ez? Orduan aurtengoan berriz tabernetara itzuli gara. Eta esan dugu, 3 taberna, 3 eszenatoki eta 3 talde, edo desberdinak entzuteko aukera izango dela zizukien. Aztertu ditzagun bana, iruditzen bazaizu Ainhoa, arratsaldeko 7:00 hasiko delako gaua, eta aurrena izango dituzue Johnny Bixton eta Sweet Marta. Marta, hori da, bai. Egia da blues musika oso gizonen musika dela, eta azkeneko urtetan emakumeak bai pauso bat aurrera ematen nahi dela, eta eskaintza zabaltzen nahi zaigula, eta aurtengo honetan 2 kontzertutan izango ditugu emakumeak. Sweet Marta Bartzelonatik dator Johnny Bixtonekin, eta Sweet Martak harmonika jotzen du, ez da oso normala emakumeak harmonika jotzen entzutia, eta, nik uste oso aukera politia izango dela blues akustikoaz gozatzeko. Hori da, eta bigarren kontzertua berriz, etxekoa Euskal Herritarra, Itziar Jagüe Gasteiztarra, eta gainera zorionekoak zuek, bere lan berria estreinatzen dabil, bera? Bai, aste honetan dabil, Madrilaldean, eta, 2020ko Delicious diskuak eukizun arrakasta ondoren, Girl Like Me aurkezten nahi da guantxe, esan bezala usteet kontzertu pare bat eman ditula aste honetan Madriden, eta, gero aukera izango dugumen zizurkilean larunbatean bere ahotsaz eta bere musikaz gozatzeko. Eta beste bikote bat, ezta, Adrian Costa eta Julian Maeso gauerdian bluesaren gauari bukaera emateko. Bai, kontzertua izaten da pixka festa bukatzen duen kontzertu. Golfoa da, gauerdian egiten den horrekin. Parrandaitekoa, gautxorientzat. Eta Galizia aldetik datoz, aski ezagunak dira, Adrian Kostak, Lorries del Cao eta Tonki Blues taldeak sortu zituen bere garaian, eta Julian Maeso, M-Clan eta antzeko musikariekin ibile da. Orduan, nik uste zurki bateako plantilla politia eta erakargarria. Izan duzu lehen Ainhoa, ez da, lehengo moldera itzuli zaretela, eta esango nuke, edo, bluesak berezkoa duen giro hori, ez, taberna giro hori ere, badala musika hori bizitzeko beste modu berezi bat, ez? Beraz, zizurkilera gerturatzeko aitzaki ez dino beha da, herri dotorea delako, badakigu hori, baina bestela horretaz gain, ez, hori gutxi balitz, bluesaz bere jatorrizko puntu horrekin gozatzeko aukera ere ematen diozuela zaletuari, ez? Bai, dudik gabe, bluesan esentzia hoxe da, ez? Taberna girua, iluntasuna eta parranda, ez? Eta berreskuratzea, guretzako behintzat apostu politia da, eta esan bezala oso gertutik taldiaz gozatzeko para. Eskerrik asko Ainhoa eta ongi atera dadila, Oso ondo eskerrik asko zuei. Zuei eta proposamenekin jarraituz, ikusi duzue denetari daukagula, Mikel Zumeta prest, zineaz aritzeko, baina bestelako erakusketarik eta ere bada gure inguruan.
Ba hortxe, badakizue aste honetako protagonistetako batzuk izan direla, joareak, zubietan, iturenen, bietan hortxe aritu izan direlako, beraien joareekin, natura esnatuz, ezta? Azkenean udaberria gertu dugula, eta natura bera esnarazi beharra dagoela, eta horregatik zarata hori, beste Nafarrokoen bat herritan ere, Zunbilan, Huitzin, lehendik ere hasiak dira, eta horrek izan nahi du, inauteri garaia, hementxe dugula, gainean dugula. Eta behar bada, mozorroa prestatzen hasi beharko duzuela. Gure hurrengo gonbidatua mozorrorik gabe etorri da, baina mozorrotuta. Ze bera, zineaz hitz egitera etortzen da, baina gaur uste dut prestatu duen ariketa ikusita, zinemazale ez ezik, filosofia zale, edo bestelako etiketarik ere jartzeko moduan. Mikel, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ze guk esan zen igunean, nik inauteri ez hitz egin behar dut. Guk uste genuen, inauteri giroan egindako pelikulak ekarriko zenituela, eta alakorik ez, bakar bat bera ere ez? Ez. Bueno, beti saiatu behar nahi zerbait. Zuli bat ematen. Hori da, zerbait desberdinak hartzen. Eta zer egin duzu, egin duzu? Hartu dut, esan duzun bezala, hartu dut pixka bat, inauterien sena edo funtsa zein den, eta nolabait aletu dut, eta hortikan, aukeratu dut lau pelikulak hartze dituzte. Inauteriek egiten duten, bera egiten duten pelikulak. Hori da, izango litzatekela, inauterian egiten duguna, normalean, historikoki izan du da, ordenaren iraulitze hori ez, nolabait. Eta aukeratu dut, generoa iraulitzen duen pelikula bat, umeek eta helduen artean dagoen botere harremana irauli egiten duen beste bat, eta ikusiko du pixkat, nondikan di joan aukeraketa. Ikusiko du, mozorroa nolakoa geratzen zaizun, baina aurrena behintzat zein aukeratu duzu. Lehenengoa, ¿Quién puede matar a un niño izena du, 1976ko pelikula bat, Narciso... Azteko. Bai, baina, tituluak nik uste dut beldur gehiago ematen duela. Gero pelikulak bera baino, Filmak baino, bai. Ezaguna da, kultuzko pelikula bada, eta zer aurkituko dugu pelikulan. Pelikulan ikusten duguna da, bi turista, uste dut, Balearretan edo daudela, eta juten dira isla batera, ez? Turismoa, jendea gora, jendea bera, eta erabakitzen dute barko txiki bat hartzea, eta ondoko beste irla txikiago batera jutea. Eta bertan, ara izten direnean, konturatzen dire, umeak besterik ez daudela, eta ez dagoela heldurik. Eta, jarraitzen dute Irlan zeharrea heldurik aurkitzen duten bilatzen, han bertan hotela edo zerbait aurkitzeko asmoarekin. Eta hor sortuko da, nolabait, kondizio egoera oso arraro bat, non ikusi ditugun, umeak jarraitzen dituztela, ez dago heldurik, eta ez dute esango zer gertatzen den, spoilerrik ez, baina tentsioa eta pentsatzekoa da oso inkietantea. Bai. Boterea pasatzen da helduak izatetik, nolabait, umeak izatera, eta interesgarria. Esan duzu, ez da inauteritan pixka bat denak ume bihurtzen garela, ez? Jolaserako eta ere egokiagoa delako garai hori, mozorrotuta gauden horrekin, ematen du gauza batzuk ere barkatzen zaizkigula, ez? Eta denok bihurtzen gara ume. Eta beste joera handia izaten da, eta askotan esaten dena da, gizonak emakumez bakarrik jazten zarete inauteritan. Bestela urtean zehar, apuro gehiago ematen digula, baina inauteritan libre dela, ez? Genero... Hori da, generoarekin jolastea, azkenean inauteriak ritual bezala direlako ordena haustearen asmoarekin egindako ospakizun bat, ez? Eta, ordenetako bat, ez? Gure nolabaiteko ezarritako ordenetakoa da generoaren ordena, ez? Eta horren adibidez, ze pelikula genuke? Beste pelikula interesgarri, bitxi bat, ekarri zuet, Le Garçon Sauvage izena du, zuzendaria Bertrand Mandiko da, 2017ko pelikula bat, ingelesez The Wild Boys izena du, modu erres batean azaltzeko, izango litzateke, gazte batzuk, arauak edo apurtu dituzte, mutil talde batek, arauak apurtu ditu, nolabaiteko lege hauste bortzitz bat egin dute, eta zigortu egingo dituzte, eta barku batean sartu dituzte, eta isla batera bidaliko dituzte, Baditu nolabaiteko erreferentziak Lord of the Flies, edo Señor de las Moscas, edo Eulien jaunaren nolabaiteko zantzu bat dauka, zer gertatzen da filmean. Generoaren irakurketa oso interesgarri bat egongo da, non protagonistak hasiera batean genero bat daukate, eta filmaren bukaeran beste genero bat izango dute. Eta hor, ibilbide nahiko misteriotsua, surrealista, koloretsua eta oso interesgarria plazaratuko da.
ohiko gidoitik ateratzen dana. Guztiz, bai. Aurrikusten zaila izan daitekena, ez dakizulako nondik eramango duten, ez? Eta batzutan, xarma hori ere badute pelikulek, ez? Hasieratik bukaera oso garbi ikusten baduzu... Ez. Pereza. Ez. Baina esaten baduzu, ara, aldiro, ez? Esna zaudela hortxe zusteren bat edo beste baldin badago ere, horrek laguntzen duela, ez? Honetan ikuste dut, bai, ez gehiegi burua utzi, hobeto filma ikustea, eta, bueno, ea nora garamatzan, eta ez gehiegi burua ustea. Gero hauek dira, pelikulatik ateratzen denean, eta jendeak esan duen, ez dut piperrik ulertu, eta esan dut, ondo. Bai, honetan bai. Nik uste dela gehiago gozatzeko, nik uste klabeetako bat dela, agian hori, Lord of the Flies edo, ez? Osa, Eulien jaunaren historia hau, ez? Nola, gazte batzuk irle batean bukatzen dute, eta hor badaude, botere harremanak, eta egitura bat, eta, kaso honetan, generoari eraman da, eta, pixkat magia, pixkat oso interesgarria. Eta generoaz eta ari garela, gainera horre irudietan ere ikusi dugu, Iturenen, Zubietan, Zumbilan, Nafarroko iparrean batez ere, animaliz ere mozorrotu zale dira, hartza agertzen da, bakigu, bestako ariak eta halako figurak ere agertzen direla, eta animaliek ere izaten dutela bere tokia, ez? Hori da. Esan duzun bezala, ez? Natura esnatzearen horrekin, asmo horrekin edo, joaldunak esan duzun bezala, ez juten dira, eta zintzarriekin, soinua, natura esnatu, badator Udaberria, eta animalien irudia, ez? Oso presente egoten da ere bai, ez? Egia da, niri Nafarroako inauteriak asko gustatzen zaizkiala, eta oso basatiak direla, ez direla estandarrean gaur egun, ez? Inauteri pixkat edulkoratuagoak edo estituago. Basatiak dira gainera bertakoak daudenean. Horregatik, kanpotarrak gerturatzen etzaile gehiagi gustatzen, ze egia da, hortan komunikabideok ere izango dugu herruaren zati bat, segurazki, urtero joaten garelako fotoaren edo irudiaren bila, eta horrek noski haiek ere kokiltzen ditu, ez? Eta haiek euren artean beste konfiantza giro hortan, basatiagoak eta benetakoagoak dira. Hori da. Baina, animalietaz ari garela, eta hementxe pantailan ikusten ari nahizelako, oraingoan marrazki bizidunak. Hori da. Oraingoan gure barruko umetxo hori ere atera da. Bueno, pentsatzen nintzen bai, egia esan Wes Anderson da zuzendaria, Wes Anderson oso zuzendari interesgarria da, pelikula erresa da ikusteko, polita, eta pelikula ona da. Batzen ditu pixkatez, ona... Pelikula bat eskatzen dizkiozun guztiak. Bueno, gauza asko. Feina hasita ez, prezio berean. Haizu, polita, interesgarria dauka, haizu. Zer gehiago eskatu behar du. Hori da. Eta pelikula oso polita da, eta ikusten dugu azeri baten historia, eta bere familiaren historia, eta nola joaten den inguruko baserritara eta oioak eta basabereak eta lapurtzen dituen, eta, badauka pixkat baserriko... Rebelión en la granja edo arrena. Hori da, hor badauka ez, nituen pentsatuak beste pelikula batzuk animaliekin, baina ez aurtuko dut, bai. Zeklau, gainea, ahotsa jartzen ere, hemen ez genituen haiek entzun, jatorrizkoan ikusi ez badugu behintzat, baina Clooney eta Meryl Streep, eta aktore handiak ibili zirela hortan ere, ez? Bai. Izan ere, bat mozorrotzen denean, balekoa da, eta izan diteke bat nahi badu Guardia Zibil, edo nahi duena izan diteke, izan ere, aukera horien baten digu, ez? Bizitza asko bizitzeko norberak, mozorro bat jarrita. Hori da. Bakarrean, bizitza asko. Hori da, eta horren arira, azkeneko proposamena, Mr. Nobody izena du, filmea, 2009ko pelikula, zuzendaria Jacob Van Dormael izena du, eta zuzendari belga daukagu. Aktore protagonista, Jared Leto, ni ez naiz oso Jared Leto zalea. Hola, keinua egiten duzunean. Bai, ez naiz oso Leto zalea, egia da, Letok oso film onak dituela, gero beste batzuk izugarriak direla, baina kasu honetan oso filme interesgarriak ikusten dugu hori etorkizun nolabaiteko batean bizirik eta bizitzeko gaitasuna duen pertsona bakarra bera dela, dagoeneko gizarteak teknologiari esker heriotzari nolabait eskapo egin dio, eta bera hiltzeko oraindik gaitasuna duen pertsona bakarra da, 120 urte inguru ditu, eta bere heriotz unean dago, eta aurkitzen dugu pixkat kontatzen, bere bizitza zein izan duen, zenbat gauza gertu zaizkion, zer erabaki hartu dituen, noruntz egin duen, eta, hola egin izan manu, eta haraka egin izan manu, eta, pelikula interesgarria da, non ikusten diren gauza asko,
bizitza asko, historia asko, eta bata bestearen gainean metatzen diren, eta, bueno, proposamen ere. Ez du. Bai. Ikusten ari izena da, lana majo egin duzula, ze burua astindu duzu, erronka etzen makala, eta alde hortatik 10 puxtarri irabazi dituzu, orain atxeden hartu, eta ja pelikulak ikustera. Ja, inauterien atala hortxe bukatuko dugu, baina astekoen estreinaldien errepasoa ere eskatzen dizugu, eta gaur ere egin duzu entresaka. Bai, bai. Ez dago bater ere, Zai aldago, zer, garai hau da pixkat, ez? Oskarrak, gero goiak ere horrataria. Goiak, Oskarrak, urrezko globoak. Bai, orain sariketa guztiak, eta orduan pixkat zai, orduan zai gertatuko, haiek ere ateratzeko, ez? Edo bestelakoak egiteko, eta... Hori da, askotan filme asko, azken unen arte zituzte estrenatzen, sartu ahal izateko, ez? Pixka bat, sari guzti hauetan aukeratuak izateko, eta bueno, asko azkenan urtarrian, abenduan, otxaian, hor metatzen dire oso film onak, ni orain zerrenda luzea dakat ikusteko. Pendiente daudenak. Pendiente ditudanak. Baina orain momentuz resaka. Oraingoz... Zinauterietako resaka, zineko resaka. Zineko resaka, bai. Adibidez, interesgarria, The Banshees of Inisherin edo, ez dakit oso ondo nola pronuntziatzen den. Frantzesa hobeto ematen dut. Frantzesan inbi ematen didaztu esaten duzun aldiro horregatik guztien dizkizut frantzesezko akturetan, baina... Inglesez dakat, Miamiko azentua dakat. Ulertzeko moduan, eta hori da garrantzitsuna bintzat. Almas en pena edo itzuli dute gazteleraz, bai, eta, bueno, Colin Farrell ikusten dugu, eta bi anairen arteko, nolabaiteko urteetako haserre luze bat ikusiko dugu, herri txiki batean, Irlandako herri txiki batean, eta ikusiko dugu hori zergatik dago nolabaiteko lehia hau, ez dute konpondua anaien arteko haserre liskar hori, eta bueno, badauka humore pixkat, badauka drama pixkat, eta berriz ere Colin Farrell ikusteko aukera, egia da, hasiera baten ematen zuela, berak jan behar zuela Hollywood osoa, ez, bere izango zela jainko berria, eta gero ez da, erdibidean ez dutetan geratu gizona pixkat, ez? Bai, bueno, niri esan aukerak eta normalean aukeretzetun pelikulak eta, bai, gustatzen zait. Bai, gustatzen zait. Bai, nahiko versatilidade polita dauka. Bai. Da proposamena, lehena, bigarrena berriz? Bigarrena, Shyamalan, Knock at the Cabin, ate joka edo, izango litzateke itzulpena, Dave Bautista, Jonathan Groff, bueno, eta familia bat ikusiko dugu, familia hau basora joango da, nolabaiteko... Ja, horrela azten denean pelikula malo. Bai. Bakizu, gero, eta gaina laku bat dago, nola ez? Irudikatu duzuna, hortik handi joa. Hor sorpresa gutxi egongo dela, ez? Bai. Interesgarria badaukala genero puntu bat, ez dut esango, baina baduela genero nolabaiteko, bueno, hor, ez irakurketa, baizik eta spoilerrek egin nahi, baina, bueno, interesgarria. Eta Shyamalan, netzako oso zuzendari interesgarria da, batzuetan asmatzen du, beste batzuetan igual, bueno, ez horren beste, baina beti zientzia fikzioa, fantasia eta beldurrarekin jolasten du, mezu interesgarriak dituzen filmeak beti plazaratzen ditu, eta, bueno, ikusi beharko da hontan asmatu duen, edo zer moduz. Gogoa ditut ikusteko. Bueno, hori ere apuntatuta geratzen da, eta horrengo bai frantzesez. Vale. Les enfants des autres, besteen umeak edo, hau, zaila ezagun aukerak eta interesgarri iruditu zena filme hontatik handa, eukitzen duela, orain gutxi barru San Valentin eta iritsiko dela, eta gustatu zaidana filme honekin plazaratzen duela edo mai gaineratzen duela gaur egunean bizi dugun errealitate bat, badaudela pertsonak bikoterik ez dutenak, eta badaude umerik ez dutenak, eta badaude bikoterik ez dutenak eta umeak dituztenak, eta sortu daitezkela nolabaiteko, bueno, famili berriak edo, bueno, ez? Oiko moldetik ere atera daitezkela, ez? Hori da, eta kontatzen du, emakume batek nola ezagutzen duen mutil berri bat edo, eta horrek badaukala bat, eta nolakoa den harreman hori, tragikoa izan daiteke, dramatikoa izan daiteke, dirudienez, sinopsian esaten duten bezala, polita hemen da, beraz, ez dute zer esan nahi. Bai, ze komediatik gutxi ekarri duzu gaur, eta alemaniarrak ere ez diren ez oso komedia zale, pentsatzen dut urrukoa ere. Ez.
Bueno, baina... Zergatik dira inserioak beti Alemaniak. Alemanak... Iraganaren gatik akaso. Bai, bueno. Zinea egiten dutenan jartzen dira pixka transformisteak. Zinema alemana badituzte pelikula oso onak, baina gero, nik uste batzuta... galdu dute hor, bai. Baina nahu oso interesgarra ditu zait, Rabille, Kurnaz, George Bushen kontra izan pelikula, eta oso interesgarra ditu zait, kontatzen duelako, hain zuzen, dorre bikiaen bombardaketaren ondoren, ez? Emakume honen, benetako kasu erreal batean oinarrituta dago, eta emakume honen semea nola atxilotu zuten eta Guantanamora eraman zuten, jatorri turkiarreko familia Alemanian bizi den familia baten historia erreala da, eta ama bezala, ez, nola esaten den ama adoretsu horiek estatutetara juntzen, eta George Bush nolabait aurre egin zion, semea nolabait hori da, ateatzeko handik, egoera hartatik, eta egia esan, enuen historia ezagutzen, eta zen dut, venga, interesgarra egiten zait, gaina ezakit. Hori genero bat ere bada, ez, alako pasarte batzutan oinarritutako benetakoak, eta pasada hon hechos reales. Eta etortzen zaizkigu burura, hortxe, eguerdi partean bazkal ostean telebistan ematen direnak, baino bestelako batzuk ere egon badaudela. Berlinalean egon du da. Horregatik aipatzen nuen, beti iruditzen zaigula etiketa hori dela arratsaldeko pelikuletarako bakarrik, baino bestelakoak ere badaudela. Eta gaina gautu esan dizut, Berlinalen egoteak ere ez du bermatzen hona denik, Ja, bueno, koloreak gaiak guztiak. Ez, kontrakoa. Aipatzen nuen zuzen ere, batzutan etiketa horren pean, berehala pereza ematen digutela, mendira edo basora doan familiaren gixara. Hori da. Baina gero etiketa horren atzetik badela. Eta esango dut, norbaitek esan dit, ez egitzeko paperarekin, txarteltxo batzuk edo ekartzeitu dela, ez dela bat ere elegantea. Urrengoan agian txarteltxokin egingo du. Hori esan dizunari saiozu, importanteena ez dela itxura bezik eta atzean dagoena, pelikuletan bezala. Oso argazki ona izan dezake pelikula, baina historia kaskarra bada, pelikulak ez du bat ere balio. Eta orduan itxura zaratago, edukia edo mamia da importantea. Batez ere nire paperekin ebalako, eta lehen gaina, alaxe, harrapatu nautelako papereik. Oso praktikoa da, zenez ezatea. Aurrengorako prestatuko izkizugu txartelu batzuk ala baldin bada. Bueno, nik ekarriko ditu estela. Zuk ekarriko ditu izkizona. Lehendik ere, etxondan hainbesteko presupuestoa izango aldugu. Zure katxearekin iaia guztia gastatzen dugu, baina... Bueno, aukerak eta ikusi dugu aste honetan, zaila zegoela, baina asmatu duzu. Bueno, haizu, bakazu beldurra, fantasia, bakazu drama, komedia, The Banshees, badoka komedia ere bai, bueno, haizu. Piskat bai. Bueno, menu hona. Tutti-frutti. Txefaren, mozorroak balio zezak menua prestatzen diguzunez, ez? Guardia Zibilarena bibote horrekin eta nahi ez baduzu, behar bada sukaldariarena, ze sukaldariek ere ematen dut. Freddie Mercury ez ere. Freddie Mercury. Kantuan, urruna, kantuan. Eskerrik asko Zumeta, gaur 15 berriz ere izango gara, okerrik ez bada, eta gure ikusleek badakizue, aste honenak egin duela, baina hori bai gu astelenean itzuliko garela, beti bezala, beraz ordura arte txintxe bili, izan.